Kaixo artistak, batzuk esan didazue hurbilketekin arazoak dituzuela, orduan gaur truko bat irakatsiko dizuet. Azkenean, pentsatzen duzuen baino errezagoa dena. Hasteko, zuze zenbaki zara gelan. Adibidez, 7. zara? Orduan, nondik zaude hurbilago? 0tik ala 10-tik. Baina, imaginatu 12. zarela edo 13. Nondik egongo zara hurbilago, 10-tik ala 20-tik? Logikoa da, ezta? Hurbilago dagoelako. Baina zer gertatzen da zenbakiak asko handiagoak direnean? Adibidez, kasu honetan 100.000koak direnean. Bada trukorik onena, kasu honetan 362.000 eta 94 zenbaki aukita, zein da honena? Alde batetik 300.000 jartzea eta bestetik 400.000. Nondik da hurbilago? 400.000tik ala 300.000tik. Eta bisualki normalean, erdian, baino gehiago baldin badago, 400.000tik hurbilago egongo da. Edo bestela, 5tik baino gutxiagoa da, hurbilago egongo da 300.000tik. Horrela ondo ikusten duzue? Beraz, horretarako orain, ariketa praktiko bat planteatu nahi dizuet. Hementxe, hauze ikusi, eta saiatu zenbaki bakoitza kokatzen. Non dago hurbilago? Kasu honetan, 184.000 eta 75. 100.000tik ala 200.000tik. Horrela kokatuta. Argi dago, ezta? Eta kasu honetan, 215.989, hementxe 200.000, 300.000. 215.989 hemen egongo da. Eta horrela, zuek jarraitu. Ondo ikusten duzue horrela trukoa? Espero dut baietz, bestela zuek galdetu eta nik lagunduko dizuet. Gauza berbera, kasu honetan, ja berdin da askoz zailagoa. Hau, 2 milioi eta hauek, nondik egongo da hurbilago? 2 milioitik ala 3 milioitik. Beraz, 300.000 horrek, kokatu zer dago 5 baino gutxiago da, ala 5 baino gehiago. Orduan, 2 milioitik hurbil, ezta? Beraz, trukoa zein da? 5 baino gutxiago ala 5 baino handiago. Beste unitatean bere ondoan dagoena, kasu honetan 2 milioi ala 3 milioi. 300.000 ikusita, 300.000, 2 milioitik hurbilago dago 3 milioitik baino. Kasu honetan, 6 milioi 902.157. Bada 900 hurbilago dago hurrengora, aurrekoa baino, orduan 7 milioitik hurbilago dago. Horrela hobeto? Ea esango didazue ondo ibili beste bat arte